Egun guztizarrun bateko goiz lasai bat da. Bapatean, zeozer gurutzatu du zeru ertza. Txori bat ote da, hegazkin bat, edo ovni bat ote. Ez, Barrillo da! Barrillo, uraren laguna, mendekatzaile justizialaria, uretako eroia, baina atzea maite duen txakurra, zer abentura berri da bilkio buruan, zer desafio biziko du gaur gure eroiak. Adi egon Barrilloren abentura berri honi, tanta galduaren salbamendu txundigarri, arriskutsu, sinestezin eta izugarria! Bere superbelarriekin negarrezari den norbait entzun du Barrillok, zer arazo konpondu beharko du oraingoan, nori lagundu beharko. Inolako zalantzarik gabe, babesgabeari laguntzera biatzen da Barrillo ziztu bizian. Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Zertan lagunduko dizut? Zein da arazoa? Esan lasai, burua uste batuenari eskoz laguntzeko. Beno, hankaz laguntzeko dago hemen Barrillo! Egundoko arazo bat daukagu. Zorigaitz bat. Zorigaitz beldurgarri bat. Egunduko zorigaitz beldurgarri bat. Lau lagun gara. Lautanta gara. Beti elkarrekin goaz. Baina gutariko bat galdu eginda. Gure laguna galdu eginda. Galdu eginda gure laguna. Eta faltan sumatzen dugu. Lagunak garrantzitsuena dira. Ura garrantzitsuena da. Eta gu ura gara. Lagunak gara. Lehen ere esan diozu hori. Beno hori da kontua, gure laguna aurkitu nahi dugula. Galdu egin dena. Esan aldizugu. Baina nahi da zaila non egongo den jakitea. Beti mugitzen ari gara. Gaur hemen. Bihar euria egiten. Gero ibai batean. Gogoratzen Txinan elur egin genuenean. Barre lehertu ginen. Non egongo da gure laguna. Izoztuta? Lurrunduta. Lasai, kasik ez dute zer ulertu, baina ez dio axola. Nik aurkituko dut zuen laguna. Biba, biba, gora txakurra. Gora Barrillo. Barrillo, Barrillo, oe, oe, oe. Barrillo, Viva! Barrillo, Viva! Barrillo. Barrillo maite zaitut. Bale, bile esker. Orain esaitazue, non egon daiteke zuen tanta laguna? Non egon daitekeen? Non egon daitekeen? Edo non egon daiteke? Ibai batean egon daiteke, lakuan edo itxasoan. Baina itzoz bihur liteke, hotz egiten duenean. Lurrunduta egon daiteke. Eta orduan ez duzu ikusiko. Odei batetan egon liteke, pentsa orduan nola igoko. Eruan egon daiteke, euriaren itxaroan. Edo izozpil izan liteke, izkutatuta itzuloan. Ez zaitugu engainatu nahi, ura dago non nahi. Ez zaitugu engainatu nahi, ura dago non nahi. Ez zaitugu engainatu nahi, ura dago non nahi. Ura dago non nahi, ura dago non nahi. Ura dago non nahi, ura dago non nahi. Aski da, argi geratu zait. Utzi kantatzeari ratotxo batez. Ikus dezagun, zein da zuen ibilbidea? Nemai zuen on bilatzeko ideia. Ezin gara geldirik egon. Beti gabaltzea mendikara. Euria egiten. Elur egiten. Baian, Itxasoan. Lurruntzen gara. Odeietan. Eta berriro hasieran. azalduko dizugu. Bai, baina bizkor, bestela enaiz inoiz joango zuen lagunaren bila. Eguzkiak ura berotzen du. Ura lurruntzen da, odeietaraino doa. Osten denean euria dator. Edo elurra. Edo kazkabarra. Gero ibaiatan zehargoaz. Edo lurrazpitik. Beste behin, itxasoraino. Eta berriro hasieran. Gora eta bera, bai fenomenala, horrela osatu ziklo naturala. Gora eta bera, bai fenomenala, horrela osatu ziklo naturala. Tantek euren abestiekin Barrillo erabat zoratu baino lehen, tanta galduaren bila abiatu zen gure heroia. Odeien artean bilatu zuen, ekaitzaren tanta guztien artean bilatu zuen. Mendi tontorrean erortzen ari ziren elur maluten artean bilatu zuen, ibai batean, gero iturburuan, itxasoaren sakontasunetan. Zerura igo zen handik, lurrundutako milaka tanta zinguratuta, ikusezinak. Eta munduko odei guztien artean bilatu zuen berriro. Ipar poloko elur eta izotz guztian ere bilatu zuen, eta ego poloko elur eta izotz guztian.
baina inork ez zion tanta desagertuaren berririk eman. Joan etorriaz nekatuta, berriro ere berri txarrak eman behar izan zizkien Barrillok hiru tantei, beren lagunaren arrastorik ez. Bere betiko estiloan egin zuen, ziztu bizian! Gaixoa, nahikoa dauka txakurra izan da egan egiten, gainera ongi lurreratzeko. Hain da maitagarria. Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Asko sentitzen dut, baina ez dut zuen laguna aurkitu. Ogi begiratu alduzu? Bai, Itxasoan? bai, Ibaietan, bai, Iturburuetan? bai, Urtegietan? bai. krokodiloetan, Zer? Krokodiloetan? Ez pentsaura soilik hortik aske dabilela, somorru guztien barnean dago, animalia guztietan, intsektu guztien barnean, bizirik dagoen guztian, bizitza badago ura egongo da. Lehoiak hartxakigela. Beldarrak eta sardinak, denak urez eginda. hemen eta Ugandan, Behiak, Ardiak, txakurrak, txirlak, arkakuso, dinosaurioak, dordoka, eta batrakioak, euliak, eta loroak, arrainak, eta zezenak. zebra, eta hienak, pingüinoak, tabaleak, koloreetako sugeak, Oio! eta txolarriak, pinpilin pausa txikiak, Denak urez eginak. Eta beste behin ere, hain propiak dituen abiadura eta bizkortasunez tanta galduaren bila abiatu zen Barrillo. Oraingoan, munduko animalia guztien artean. Munduko oiana guztietako animaliei galdetu zien. Baserri, zoologiko eta baso guztietan begiratu zuen. Arrai guztiei, insektu guztiei eta ugaztun guztiei galdetu zien. Behien barrenetan begiratu zuen, hartzen mingainetan, gameluen konkorretan. Oreinekin hitz egin zuen, txinpantze, oio, pinpinin pausa, tigre, euli, sugandila eta txirlekin. Baina inork ez zion tanta desagertuaren berririk eman. Berri txarrak eman behar izan zizkien berriro ere, Barrillok hiru tantei. Beren lagunaren arrastorik ez. Bere betiko estiloan egin zuen, ziztu bizian! Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Ezerrez, ez dagoela. Landeretan begiratu alduzu. Ez du landaretan begiratu? gaixoa nolako kolpe hartu duen berriro. Ez du landaretan begiratu. Hain da maitagarria. Utsi zen eska, joango da landaretan begiratzera. Ez aizu maitagarria iruditzen? Abez dezagun, abeste dugun bakoitzean gure lagunaren bila doa. Ai ez dezala alde egin. Guazen, abestera! Egon, musutxo bat eman behar dizudala. Zera, ni banoa. Eta Barrillo, hiru tantekin aluzinatzen hasia bazen ere, bere lagunaren bila joan zen, oraingoan munduko landare guztien artean. Hiriko parke bateko zuhaitz guztiei galdetu zien, futbol zelai bateko belarizpiak miatu zituen banan-banan, Nafarroako herri guztietako baratze guztietako letxua guztiak miatu zituen, mundu osoko herri guztietako baratze guztietako letxua guztiak miatu zituen, itsasoaren ondarretako algak miatu zituen, zuhaitz zarrenaren sustraiak miatu zituen, loririk txikienaren petaloak miatu zituen, gari zelai bat miatu zuen, alpapazko bat, arto zelai bat, arroz zelai bat, herrialderik urrunenaren basomorturik handienaren kaktus bakartiena miatu zuen. Tomateei galdetu zien, azenario, hortentsia, pinu, errodendro, pepino, kalabaza, laranja, udare, ariz eta sandiei. Baina inork ez zion tanta desagertuaren berririk eman. Berri txarrak eman behar izan zizkien berriro ere, Barrillok hiru tantei. Beren lagunaren arrastorik ez. Bere betiko estiloan egin zuen, ziztu bizian! Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Asko sentitzen dut, baina ez dut zuen laguna aurkitu. Aizu, zuk norbaitik galdetu aldiazu. Nori? Pertsonaren bati. Ba ez. Uste dut ez diogula jendea zitzegin. Agian ez du inor ezagutzen, gaixoa horren maitagarria izan da. Bai, maite ezagutzen dut. Pertsona lagun bat daukat.
pertsona bat ezagutzen baduzu, hiriko zikloa zer den ulertuko duzu. Orduan konturatuko zara oraindik ez duzula begiratu toki guztietan. Hiriko zikloa? Eta zer da hori? Gizakiak agertzen diren unean, bagoaztantak hiriko zikloaren barnean. Gizakiak agertzen diren unean, bagoaztantak hiriko zikloaren barnean. Gizakiak agertzen diren unean, bagoaztantak hiriko zikloaren barnean. Ea, Barrillo, zuk maite ezagutzen duzu. Ez altzara konturatu berakura gauza mordotarako darabilela. Barrillok orduan jendeak urari ematen dizkion erabilpen anitza gogoratu zituen. Bainatzeko, janaria prestatzeko, edateko, garbitzeko, lanean, etxean, kalean. Bai, egia da, jendeak gauza mordo baterako erabiltzen du ura. Noski, eta ez hori bakarrik, jendeak erabiltzen dituen gauza asko urez ere eginda daude. Nola? Noski ba, ura bokatetan dago, kuadernoak egiteko erabiltzen da. Liburuak, arropa, xaboia, maiteren etxean aurkitu dezakezun guztian. Jo, egia da urez inguratuta gaudela. Noski, eta lehen, ez duzu etxeetan begiratu, ez da auditerian, ez da ura edangarri bihurtzeko araztegian. Banoa orduan! Eta Barrillok hiriko zikloaren zoko-moko guztietan bilatu zuen. Urtegian bilatu zuen lehenbizi, gero iturburuan. Araztegian bilatu zuen, ura edangarri bihurtzeko tokian. Mendillorriko hurbiltegi erraildoi batzuetatik igaro zen ziztu bizian. Ura etxetaraino daramaten odietan bilatu zuen, hotzgailu, garbigailu, komun, dutxa, sukalde eta berogailuetan bilatu zuen, fabriketan, dendetan, parkeetan, igerileku eta iturrietan bilatu zuen, erabilitako ura daramaten isurbideetan bilatu zuen, eta hondakin uren araztegian bilatu zuen ur zikina garbitzeko tokia baita, ibaira itzuli baino lehen. Leko guztietan ur asko zegoen, baina inon ez zen tanta laguna ageri. Inork ez zion Barrillori bere berririk eman. Abatean, tanta xar batek lagunura non zegoen bazekiela esan zion arte. Bai, primeran gogoratzen dut zuk diozun tanta ura. Gaixotu egin zen eta araztegira eraman behar izan zuten. Iruñerria ure zornitzen duen hurbiltegi batean atzeden hartzen dago orain. Ezagutzen alduzu? Tokiak Mendillorri du izena. Ziur nago hortik igaro zarela. Bai, baina ziztu bizian igaro nintzen. Apur bal berdurtzen dinduelako, hain da handia eta iluna. Ba hor dago bilatzen duzun tanta, zoa zara. Baina oraingoan ongi begiratu. Mendillorri oso handia da. 6 hurbiltegi dauzka. Zuko bakarra ikusi zenuen. Eta ur asko dago. Eta modu honetan, heldu zen Barrillo, betiko abiadura eta bizkortasunez Mendillorrira. Han hasi zen hurbiltegi erraldoien barnean bilatzen. Eta egia oso handia zen toki ura. 6 biltegi urez gainezka, zutabe erraldoi eta zoko ilun mordoarekin. Barrillok munduari bira emana zion, 11 arrisku eta abentura bizi zituen, urruneko sumendi, itsaso eta hirien gainaldetik egan egin zuen. Orain, Mendillorriko biltegietako isiltasun eta iluntasunean, luzaro bilatu zuen hori aurki zezakeen. Barrillo, denbora luzean estreinakoz, benetan unkiturik zegoen. Hemen aurkituko ote zuen tanta laguna? Kaixo, ez negarrik egin, tanta. Zer duzu? Egundako arazo bat daukat, zorigaitz beldurgarri bat! Egundako zorigaitz beldurgarri bat! Lau lagun gara, lau tanta gara, beti elkarrekin goaz, baina ni galdu egin naiz eta asko sumatzen ditut falta nire 3 lagunak! Bakterio batzuen erruz gaixotu nintzenean araztegira eraman ninduten, orduan hasi zen dena! Bertan sendatu ninduten, sekulako luxua motel, garbitu eta baindu ninduten, orain hemen nago Mendillorrin! Txorrotatik irteteko zain, ea nire lagunak topatzen ditudan! Ez dakizu nola sumatzen ditudan faltan! Beno, ez esan zu zarela galdutako tanta. Ratotxo bat daramat ba zure bila. Lasai, ni Barrillo naiz, zure lagunak ezagutzen ditut, beraiek bidali naute zure bila. Ez kezkatu, berehala eramango zaitut beraiekin.
ezin du sinetxi! Biba! Biba! Gora txakurra! Gora Barrillo! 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 Oe, oe, oe! Barrillo! Biba! Barrillo! Biba! Barrillo! Eta Barrillo, agindutakoa betez eta ziztu bizian, tanta askuetan hartu eta bere lagunengana eraman zuen. Eta honela 4 lagunek bat egin zuten berriro. Salto egin zuten, dantzan milaka bira eman zituzten, gogotik ospatu zuten berriro elkarrekin egotea. Barrillo euren eroia zen orain, salbatzailea lagun berria. Eta ospatzeko beti bezala abesten hasi ziren. Elkarrekin berriz tantak, Barrillo txapeldun! pospozik gaude danak, Barrillo dugu lagun! Ura da zure laguna! Lagunako berena, Gozatu nahi duenak, ura zaindu dezala. gora eta bera, bai fenomenala. Horrela osatuz! ziklo naturala. Ura da zure laguna. Lagurak oberena, Gozatu nahi duenak, ura zaindu dezala. Lehoiak eta zagarrak, Zapatak eta sardinak. Denak gure eginda! Hemen eta Ugandan, Ura da zure laguna! lagunako berena, gozatu nahi duenak ura zaindu dezala. Gizakiak agertzen diren unean, bagoaz tantakiriko zikloaren barnean. ura ureztatzeko, edan edo dutxatzeko, ura jolasteko, ura dago non nahi. Ura ureztatzeko, edan edo dutxatzeko, ura jolasteko, ura dago non nahi. Ura da zure laguna, lagunako berena, gozatu nahi duenak ura zaindu dezala. Ura da zure laguna, lagunako berena, gozatu nahi duenak ura zaindu